Askotan, behar izan arte, etzera konturatzen ze garrantzitsua den ondoan norbait izatea, benga, aldezu, esango dizuna. Edo emaidazu eskua eta jeiki esango dizuna. Edo, benga, beste behin. Edo begira, asko gara, ez zaude bakarrik. Eta zure sentipenak partekatzea, zure kezkak, momentu txarrak, garaipenak. Horregatik oso garrantzitsua da esklerosiaren eta adekiren berri zabaltzea. Bakarrik ez zaudela jakin eta asko garela laguntzeko prest gaudenak jakitea. Bai, eta askotan laguntzailea dena bera sentitzen da lagundua, holako kasuetan gainera, ezta? Bai. Zenbat irakaspen, zenbait ikasteko daukagun borrokan dabiltzan guzti horien gandik, pauso bat garaipen bat delako. Gure pauso txiki bat, jauzi handi bat izan daiteke. Bizitza bera ere, anizkoitza delako.